argiaz hitz egiten da, guztiak ematen digun horretaz, baina baita ere garden izateko nahi bat badago. Hau da, hitzak ez daitezela izan errealitatea ezkutatzeko tresna bat, baizik eta errealitate horretara iristeko. Eta, horrez gain zer esango nuke, liburuan nik uste nabaritzen dela, halako nahi panteista bat, naturarekin eta den guztiarekin bat sentitzearen aldeko jarrera iaia mistiko bat. Aldi berean da bizitzaren ospakuntza bat, liburu osoari dario halako alaitasun bat, eta baita ere liburu oso zentsuala da, hedonista da, bizitzearen plazerrak eta gozamenak eta aldarrikatzen dituen. Hori izango litzateke labur esan da, nik liburuaz daukadan ikuspuntua. Gero teknikoki liburuak 5 parte ditugu, eta parte bakoitzean ere gai desberdinak izaltzen dira. Lehenbizikoa poesiaren argizaria da, eta parte horretan batez ere hitz egiten du zer dan poesia, edo nola ikusten duen berak, edo nolako poesia egin nahi duen, hau da, esan daiteke, poesiari berari buruzko ideiak eta poemak edo sartzen ditu. Liburuaren bigarren partea, Elurte handia izenekoa, hor bi dira gai nagusiak. Bat elurra bera, baina eta beste bat da haurtzaroa. Hau da, irudi batekin hasten da, hau da, txikitan dena elurtuta ikustearen sensazio hori gogoratu hasten da. Eta abila ditxo bat. Berak esplikatuko zen karrera. Hemenari nintzen artista faltazala eta teloneroa luzatzen eta zer esan. Barkatu, arnasa. Ze kantuko dituzu, Xabier?